Hapa, Ibai Alzaganaz, Mungiko EH Bilduko kide eta zinegotzie. Normaltasune guztiz berreskuratu ez dugun arren, tresna telematikoak erabilite osoko bilkurak eta batzorde informatiboak eta berreskuratu ahal izen doguz. Ekainean azaldu gendun moduen, ezoiko osoko bilkura bat egin zan, eta ekaineko ohiko osoko bilkura be, ekainaren 26an egin zan, azkeneko barikuen normala zan moduen. Osoko bilkura honetako gaien artean, bardintasun plana onartzea tokatzen zan. Bardintasun plana ulantzen hainbat hile emon dire, prozesu luzea izen da, baina plana egiezan oso kompletoa eta oso ambiziosoa da, eta hau batez onartu izen da. Orain hori aplikatzea eta praktikara eroatea tokatzen da, eta horretarako beharrezko diren baliabide guztiek jartzea, eta gai honegaz erabatera edo bestera lotute egon aldiren beste kontu batzuk bebai hobetzen jarraitzea. Esaterako, eraso matxistak emoten direnean erantzuteko esarrita dagoen protokoloa hobetzea, edo arlo honetan herrien lanean dabizen elkarte eta mugimendu desbardinekaz harremana hobetzea. Beste alde batetik, eta behin PS-ko zinegotzi barriek kargue hartu, PS eta EAJ-ren artean lortutako gobernu akordio horren ondorioz, PS gure ustez eduki beharko leukena, baino ordezkaritza handiagoa deko. Gure ustez logikoena izango zen, hauteskundeetako emaitzak errespetatute edo horrekaz proportzioa mantentzen dauen ordezkaritza bat egitea bebai organu desbardinetan eta udalagaz zerikusi dekean markoetan. Aldiz, EAJ eta PS-ren arteko akordio horren logika da gailendu dana, eta kasu honetan guk hori ezin dugu babestu. PS da herri honetan ordezkaritza dekogun indar politikoetatik boska gitxien jaso zeuen alderdie, eta gu aldiz bigarrena gara. Eta PS-ek kasu honetan EH Bilduk edo beste indar politikoek baino ordezkaritza asko bezabalagoa deko erabakiguneetan eta organuetan. Behargintza eta gizarte zerbitzuen mankomunidadeaz gain, bai partzuergoan, bai mungia beharreanen, eta baita nagusien txokoan be ordezkaritza dekolako. Beste alde batetik, adierazpen instituzional bat egiteko proposamena ekarri zan, hasikera baten EAJ eta PS-ren proposamena izen zan, eta gerora bai Zibika eta bai Elkarrekin Podemos be adierazpen horretara gehitu dire. Adierazpen horren helburu edo mami esan, aste batzuk atzera eginde, Patxi Ruiz euskal preso politikoak bizi zeuen muturreko egoera horren aurrean hartutako autu egaz eta egindako greba hori salata, Euskal Herriko hainbat herritan eta egoera hori salatzeko agertutako pintadak eta egindako ekintzak gaitzestea. Guk adierazpen proposamen honegaz, bai forma aldetik eta bai eduki aldetik desadostasun garrantzitsuek eduki doguz. Uste dugu orain arte adierazpen instituzionalak lantzeko egondan espiritu ez dela errespetatu kasu honetan. Gure ustez adierazpen instituzionalen zentzue da mungian edo mungiarrei eragiten dotzien zozer gertatzen danean bapateko erantzun bateratu bat emotea. Oinarrizko testuen ganean lan egiten da eta alderdi desbardinek gure ekarpenak egin ostean adostasun batera heldu eta adierazpen hori argitaratu egiten da. Kasu honetan aldiz, EAJ eta PS-ren artean adostutako testu bat zan onartu beharrekoa, aldaketetarako margen oso estuegaz, eta ezotzona erreferentzirik egiten mungian gertatutako eserri bez, zan euren egitura politikoetatik ekarritako testu bat eta zuzenean hemen aplikatutakoa. Azken baten, aldaketak eta ekarpenak egiteko margen estu horregaz, guri eskatzen izen jakune da, testu honekiko posizionatzea eta hori da egin dugune. Edukire joan da, guk eztabaidagai jarri gureko onkezen kontu batzuk dire hain zuzen be aldaketa margen estuena edo aldaketa margenik euki eztabenak. Aurreko asteetan EH Bildu guk mungian ordezkatzen dugun indar politikoak behin baino gehiagotan adierazi dau gertatu danarekiko bere posizioa zein dan. Zentzu horretan, adierazpenak ez badau ezer barririk gehitzen bez, guk ez teko ezer barririk esateko EH Bilduk dagoeneko esan dauena berrestea baino. Gainera, testu proposamen honek gertaeren testu ingurue guztiz ezabatu egiten dau,
eta gure ustez garrantzitsua da egoera ez desitxuratzeko. Zentzu horretan uste dugu bai Patxi Ruizek eta orokorrean euskal preso politikoek bizi daben muturreko egoera eta eskubide urraketa sistematikoak aipamena merezi du dauela. Azken baten herritar guztientzako eskubide guztiek defendatzen dugu. Eta bukatzeko, beste momenturen baten, beste gai batzuk direla eta alkateari zuzenean adierazi sendotzegun moduen, herri honek bizi izen dauen eta ondino bizi dauen gatazka politikoari buruz edo gatazka horren sorburuari buruz, nahi eragin dauzen ondorioi buruz eta ondorio horreri emon beharreko konponbidei buruz, Mungiako Bilduko kideok adostasunetara heltzeko eta modu bateratuan lan egiteko dekogun prestutasun eta borondate osoa berretsi eta adierazi gure izen gendun. Beti be, gai honi dagokion seriotasun eta diskrezioaga eginde eta jarrera ireki, integral eta ez baztertzaile bat mantentzen danean. Bukatzeko, galdera eta eskarien puntuen, azken asteetan ikusi ahal izan dugu auzoetatik modu publiko baten kaleratzen ibili direla, seguruenik konfinamendu egoera honek ondino larri hau bihurtu dauen gabezi bat, eta da interneteko konexioa. Mungiako auzo askotan ez da zuntz optikorik eta konektibidade arazo bat dau. Galdetu gendu nia gobernu taldetik harremanetan jarri diren kontu hau dela eta auzoetako ordezkariekaz eta ia zein dan gobernu taldeak gabezi honen aurrean dekon proposamena edo emon dauzen pausuek. Momentuz emon diren pausuen artean egongo zan gobernu Espainiarrak honetarako dekozen programa batzun barruen lortu dela Mungiako auzo batzuk lehentasunezko talde baten sartzea, gabezi honetara bideratute doazen laguntza programa batzun barruen. Azken baten laguntza programa horren helburue da diru publikoa jartzea, telekomunikazio enpresa handiek beste era batera eurentzako errentagarrie izango esan lan bat aurrera eroateko. Gu gure aldetik beste alternatiba batzuk lantzen gabiz eta proposamen landu eta argi hau bat dekogunean lusatuko dugu.